gaude Galdakaon, Aperribai auzoan, Labarrietan gaude, eta hau da Katamara aurreskola. Aurreskola txikia da, 2 gela dauzka, txikien gela bat eta nagusien gela bat. Orain momentu honetan matrikula gutxi daukagu, orduan 3 matrikula daukagu eta epea zabalik dago. Urtxo bi bakarri dauz, horregaiti dauz gela bi, 0 urteko gela eta urte bateko gela. Egia esan oso aurreskola txikia dan alez, ikusi egiten da taldeak gero nola sortu eta behar izanen arabera, ze egia esan, momentu honetan 3 ume bakarri daude, eta gero beti iziten da matrikulak hasten gara beti ume gitxigaz, eta gero gehiago lortzen dugu batzetan aurreskola beterik egotea, baina da aurreskola bat oso txikitsua eta ume gitxirekin egoten garena normalean. Zuergotik bidali zuten kontingentzia plan bat, eta gero aurreskola bakoitza bere realitatera egokitu behar du plan hori. Eta egia da, esan behar da, gure kasuan erraza izan dela gomendio eta higiene eta prebentzio gomendio horiek aurrera eramatea. Ume gitxi daude, gure antolakuntza ez da hainbeste aldatu, bai jarraitu behar ditugula, denok ezagutzen ditugu prebentzio neurri horiek, maskarilla, alfombra desinfektatzeko, gero temperatura begiratu. Neko kuaderno bat ipini dute, eta horri ipini behar dugu, nork eman dion baskaria, nor jaso duen umea, seguras etorri dan, holan positiboren bat ematen baldin badau, jakiteko momentu bakoitzan ume hori norekin egondan kontaktuan. Hain aurreskola txikia danez, eta oraintxe bertan daukagu matrikulazioa hain txikia danez, gaur egun daukagune pandemiarekin oso segurua da aurreskola hau. Patioa erabiltzearekin bebai, ez bakarrik jolasteko. Oso ume gitxi dauz eta saiatzen gara bizitza ahalik eta denbora gehien patioan egiten. Eskatuta dago eta udaletxean ikustut martxan jarriko duela laster, baina orain egoera honekin, ez dakit zelan aterako garen hemendik, baina printzipioz eskatuta dago estalpe bat, bai euri egiten du denean, bai erabiltzeko.